urrengo praktika gurekin konpartituko dutena erlauntza da. Ez da proiektu soil bat, profesionalen arteko sare bizi bada, konfiantzan eta lankidetzan oinarritua eta begirada komunitario batetik eraikia. Eta, Donostiko auzoetara lan egiteko modu berriak eta begirada aldaketak enamatea daukat jarrita, baina esango nuke ekarri dituela, aldatu ingo nuke hitza, eta erlauntzaren berri emateko alde batetik sorkunde jaka, Donostiako udaleko osasun sustapeneko teknikaria, eta beste aldetik Ane Otaegi, Groseko Arrazola farmaziako farmazialaria. Aurkezpena dezuenez eta bakarrik utziko zaituztete holtzan, bale? Bueno, oin bai eguerdion, eta, eskerrik asko, konfidantza eta aukeragatik, eta, Tolosan Gadirekin ikasi nun bezala, plantatzen genuen nola aurkeztu guzti hau, eta aritu bezala egongo gea hemen, ze hortik gatoz gu lan egitetik, eta prueba error horretatik, lorpenak ere baditugu, eta gero zalantza batekin planteatzen genuen aurkezpena ze olako foroetan eta esperientzia desberdina jasotze ditugunean beti nola eraman gure kontestuetara da zalantza, ez? Gure kasuan Gipuzkoan hiri handiena dugu Donosti, beste konplexidade batean, nire kasuan administrazio konplexua, zeharkakotasuna badabil hortik, baina, ez dugu ez geha erremangatu gehiegi hortan, ez? Orduan, kopiatzeko proiektu bat baino, karri deguna pixkat lan egiteko moduk eta begirada aldaketa hori, ezta. Eta eguerdia denez, eta pixkat nekatuta gaudenez historia batekin hasiko gea, hau da gure Felix, Tolosan ere egontzana, eta Donostian bizidan gizon bat. Ez da hemen jaioa, Salamankatik etorri zan gazte zala zenean, elektrizista lanbidea ikasi nahizun, eta lana lortu zunean, bere betiko neskalaguna honea ekarri zuen, Maria, eta hemen osatu dute bere bizitza eta bere familia. Seme bakarra eduki dute, jainkoak ala erabakita, hori esaten zuen Mariak behin eta berriro. Eta hortara dedikatu dio bizitza Felixek, familiari eta lanari. Erretiratua dago, pentsio duina daka, naiz eta gastua kontrolatu behar ditun, hilabetero, eta semea gazte asko bezala june intzaio Parisa. Handaka lanean oso harreman hona daukate, asko hitz egiten dute, datortzen danean asko gozatzen dute denbora horrekin, ez? Eskaintzen dioten denbora horrekin. Oain dela urte batzuk Maria hil zan, alargun gelditu zan gure Felix, eta hor bai somatu dula bere falta, bai? Berarekin pasiatzen zuen, berarekin hitz egiten zuen, kafia hartzen zuen, egunkaria irakurtzen zuen emazteak, etxeko lanak eta bazkaria prestatzen zuen bitartean, eta Felix irakurle amorratua da. Baina zein ditu nahiko lituzkeen liburu guztiak erosi. Ze beti gastuekin hor dabiltza gure Felix. Eta bain dela pare bat urte, susto bat eukizun, mareatu, eta medikuak bihotzeko gaitz txiki bat zekala aipatu zion, da tratamendua jarri zion, baina horrekin batera, pasiatu beharko zula, eta elikadura aldatuin beharko zula ere aipatu zion. Baina Felixi bakarri pasiatzea zaio gustatzen. Eta Mariak antolatzen zuen sukaldea, beak ez daka ideia gehiegirik, eta tortilla bat, latak, fruta, hortan mugitzen da gure Felix. Azkeneko kontsultan medikazio aldatuko ziola esan zion, medikuak, hobea, lehengo pastilla gorriak oain urdinak izatera pasadia, eta txuri horiek ez du oso argi goizez edo gau ez hartu behar ditun. Bueno, bau da
Felixen historia gero berreskuratuko degunaz, ez da hemen bukatzen. Edozein herri auzo aurkitu dezakegun bizilagun, lagun, aita, osaba baten historia, bere gabeziak, bere zailtasunak, eta batzutan mugak dituen sistema batekin. Bai? Hortxe utziko dugu, eta lehiotxo bat irekiko diogu Erlauntza proiektuari. Erlauntza auzoetan pertsonekin lan egiten duen profesionalen elkargune bat da. Eta konfidantzazko harremanen bitartez elkarri entzun eta elkar jardutea erabakitzen duten profesionalak ditugu. 2 hilabetetik behin elkartzen gea taldean eta bertan helburu partekatu bat daukagu. Denok, profesional guztiok, hartatzen ditugun pertsonen auzotarren ongizatea mantendu edo areagotu nahi dugu. Baina bakoitzak bere espazio eta funtziotik. Hau da, Erlauntzan legitimatzen ditugu zerbitzuko helburu propioak eta espezifikoak. Eta ipar horratz izan behar dira, kiroleko teknikariak bereak dazka, kirol txartelak, mugimendua, kulturakoak bereak. Zergatik Erlauntza, gaur egungo erronka sozialak oso konplexuak iruditzen zaizkigu, eta bakoitzak bere maitik erantzutea oso zaila dela iruditzen zaigu. Beraz, sarean lan egiteak ahalbidetzen du sortzea erantzun hurbilagokoak, jasangarriagoak eta partekatuagoak. Ez da gauza berriak sortzea, baizik eta modu desberdinean egitea individualetik kolektibora. Hau da pixkat gure antolatzeko modua, hierarkizatutako erakunde zerbitzuetatik gatoz. Ez da ala Erlauntzan, 3 talde desberdin daude funtzio eta begirada oso desberdinarekin. Talde motorran zerbitzuetako arduradunak daude, beraien ikuspegia hiri mailako eta zerbitzu mailako ikuspegi bat da. Gero tokiko taldeak, hauek 9 ditugu, auzoka edo eremuka antolatzen ditugunak, Tolosan bezala. Eta bertan, erizaina, medikua, gizarte langilea, kultura arduraduna, eskolak, haurtxokoak, gaztelekoak, jubilatuen elkartekoak, farmaziak, biltzen gea. Eta hauen ikuspegia oso gertukoa da. Hauek ez dituzte diagnostikoak 4 urtetara behar, momentuan identifikatze dituzte zeintzuk diran beharrak, zeintzuk diran aukerak eta zeintzuk diran indarguneak ere auzoan. Beti beharretatik heltzen diegu, baina indarguneak ere baditugu. Eta azkenik koordinazio taldean 2 erizain gaude, osasuna sustatzeko teknikariak geanak, eta beste zenbait lanen artean, Erlauntzaren koordinazioa dagokigu, guk dakagu ikuspegi hori proiektuarena bere osotasunean, talde guztien martxa. Momentu hontan, 125 profesional inguru gaude honen bueltan, implikazio maila desberdinekin, baina hortik haratago gurera etortzen diran eragileek trasladatzen dute beraien taldeetan guzti hau. Eta Erlauntzan arizari egiten dugu konfidantzaz eta pazientziarekin. Pazientzia ere behar dugu, zelan egiteko modu hauek denbora eskatzen dute beti. 5 bilera ditugu talde bakoitzarekin urtean zehar, baina hala ere Erlauntza kontinuum bat da urtean zehar ematen dena, ze bilerak itoak dira guretzat, eta bilera batean elkarlanerako proiekturen bat, izan txikia, izan handia sortzen baldin bada, bileretatik kanpo egiten dugu lan, eragileek bileretatik kanpo, eta ez dira eragile guztiak ateatzen, baizik eta proiektuan implikatzen diran, hortik adibidez sortu zen, farmazia eta osasun zentroen arteko komunikazio protokolo bat eratzearena, saiesteko pertsonak zerbitzuen artean rebotatzen egotea. 5 bilera horietatik aparte, erlategiak dazkagu, 2 urtetik behin, saio kolektiboak, non talde guztiak elkartzen gean, eta hor metodologiaren inguruan, proiektuaren inguruan, hausnarketa kolektibo bat egiten dugu. Erabakiak kolektiboki hartzen dira, izan nun jarri behar dugun fokoa, auzora begira da, beti auzoari begira gaude, entzute aktibotik lan egin behar degula, edo momentu batean
sortu genitun hasieran sortutako helburu horiek ez ziguten erantzuten, eta erabaki genuen, batzuk berrestea, baina beste batzuk aldatu egin beharko genitula, eta halako saio batean erabaki genuen danon artean. Eta nik baino lankideko beto kontatuko dizuete, urrengo bideoan, aurten, ekainean, azkeneko erlategian bildu ginelako. Erlauntza Donostiako auzoetan garatzen den proiektu bat da, jendearen bizitza gertatzen den lekuan. Gune bizi bat da, non hainbat erakunde, ekipamendu, zerbitzutako profesionalak elkartzen garen, konfidantzazko harremanak sortzeko, auzoaren begirada partekatzeko, eta auzoaren eta bertan bizi diren pertsonen erronkei erantzuna ahal izateko. Gaurko jardunaldia elkarlanerako gonbidapen bat da, begirada komunitarioa eta konpromesuak batzeko, eta elkarrekin pentsatzetik, elkarrekin egitera pasatzen. Hau da, gure hauek dira lankideen, erlauntzakideen hitzak, ez dizuet esan tokiko lantaldeetan, batzen dirala beste eragile batzuk auzoaren fisionomiaren arabera. Horregatik ikusiko zenituzken tabakalera egian dagola, eta beti izan behar dute auzoko ikuspegi hori. Ez du, alkilerra, alokairua merkeagoa izanagatik egoteak auzoan ez digu balio. Begirada beti auzoan mantendu behar dutela, edo Foru Aldundiko egoitza zerbitzuak Loiolan, kontadores dago Bidebietan, orduan nahiko talde malguak dira, jendea batzen zaigu ere proiektuka, hau da, proiektu bat garatu daiteke auzo batean, momentu horretan eragile hori batzen zaigu, proiektua desagertzen denean, eragile hori ez du zertan gelditu behar, eta berreskuratuko dugu gure Felixen historia, momentu hontan ze Felix erlauntza gros dagoen auzo batean bizi da, non hango farmazialaria den, eta erlauntzakidea ere. Eskerrik asko, Sorkunde. Felix gure farmazian sartu da, bai? Pilula batzuk aldatu dizkio medikuak, eta nirekin topo egin du. Eta segituan konturatu naiz, Felix ezagutzen dut, badakit bere semea ez dela hemen bizi, badakit nahiko beldurtua dagola bere bihotzekoa dela eta. Eta ikusi dut, ez dela ondo aklaratzen, pilula txuriak, urdinak, gorriak, eta esan diot, lasai egon, zure medikuarekin hitz egingo dut, bihar etorri botikara, eta nik esango dizut azer esaten dian medikuak. Orduan, Felix botikatik juten da, eta nik telefono hartu eta deitzen diot Leireri, Osasun Zentroko medikuari, eta komentatzen diot, Felixek daukan arazo hau bere tratamenduarekin, berak esplikatzen dit nola hartu behar ditun pilulak, eta hor hizketan hasten gara Felixen inguruan, eta ikusten dugu agian beharra dagola telealarma bat jartzeko. Orduan, Leirerekin elkarrizketa bukatu, eta Iruneri deitzen diot gizarte zerbitzutakoa. Komentatzen diot Felixen kasua, eta, nola hitz egin dean Leirerekin, agian telealarma bat ez legokela gaizki, eta Irunek ere ondo ikusten du, eta esaten di, Felixekin hitz egin, eta hitzordu bat hartu nahi duen gurekin. Hurrengo egunean, Felix botikara itzultzen da, eta komentatzen diot, Leirerekin hitz egin dedala, nola hartu behar ditun pilulak, guztia azaltzen diot, eta komentatzen diot, agian bere semea lasaiago egoteko Parisen, ondo legokela telealarma bat jartzea. Eta, bira, nire semea lasaiago egoteko, eta hartzen dugu hitzordu bat, handik 2 astetara bere semea etorriko da, eta hori aprobetxatuz, hitzordu hartzen dugu Irunerekin. Handik 2 astetara, Felix Iruneren gara juten da gizarte zerbitzutara. Eta Irunegia prestatuta dauka. Bai telealarma, eta baita proposatzen dio, langile bat sartzea bere etxean, etxeko lanetan laguntzeko. Gaina horrek aukera ematen dio, farmazian pastillak kutsa edo pastilleroak prestatzeko aukera ematen dio.
hori farmaziak daukaten zerbitzu bada, eta eskuratu dezake. Eta, bueno, Felix eta bere semea superpozik, iruditu zaie dena oso ondo, eta horrari dira dokumentuak sinatzen, eta Felixe komentatzen dio bapatean, irakurtzea gustatzen zaiola, eta horrazten dira, liburuak, eta Iruneri, bombilla pizten zaio, eta esaten dio, eta zergaitik etzoaz Nagoreren gana kulturetxera, eta berak esango dizu nola egin dezakezun liburu mailegua, eta txartela, eta ikusiko duzu, Nagore oso jatorra da, jun lasai, okendora, nik esango dio jungo zerala, eta Felix ateratzen da gizarte zerbitzutatik, eta Irunek deitu egiten dio Nagoreri. Aizu Nagore, Felix, bira, hau, kasu hau, ez dakizer, azalduko zaizu handikan, esplikatu diozu liburu mailegua, baina agian paseotxo batzuk eman ditzake plus 55ekin, edo irakurtzea asko gustatzen zaio, giza liburutegia, bueno, hor tateatzen dizkio pare batekintza. Eta Felix okendora iristen da, eta handago Nagore. Eta Nagorek azaltzen dio liburu mailegua, eta kasualitatez, handago plus 55eko pasioak ematen dituzten talde bat. Eta Felixek ikusten du justo, urrutitik ezagutzen zuen bat, auzokoa, eta zertan ari dira, eta bira, pasioak ematen dituzte, eta Nagore oso jatorra iruditu zaio, oso onda azaldu dio dena, eta venga, animatuko naiz pasioetara. Eta horra biatzen da. Eta bi lagun egiten ditu. Eta, bueno, paseatzera joteaz gain, orain arratsaldetan ere, beste bi lagunekin gelditzen da, hor ezagutu ditunak, Nagorerekin konfiantza handia dauka kulturetxean, giza liburutegitara joten hasi da, eta hainbeste gustatu zaizkio giza liburutegiak, bera ere liburu izango dela, eta bere historia kontatuko duela, nola bera etorri izan Salamankatikan, eta, bueno, dauzkan zailtasun horiek onera iristean. Bai? Handik hilabete batetara, Felix farmazira itzultzen da, bere pastilloraren bila, eta galdetzen dio, zen zaude, eta, bueno, primeran, pasioa goizetan, etxean lan egiten dunak sukaldatzen du superondo, liburuak, arratsaldetan egoten naiz edo irakurtzen, edo hauekin kafe bat hartzen, eta medikuan egon naiz, daukat dena superondo, tratamendua ondo hartzen dut, bueno, dago, zoragarri. Eta orduan nik, urrengo erlauntzako bileran, eramaten dut informazio guzti hau taldera, eta konpartitzen dut erlauntzakidekin bai, como caso de éxito. Eta, bueno, azkenean, Felixen kasu hau ez da kasu aislatu bat, baizik eta aldaketa sakon baten ondorioa da, bai. Nola egiten dugun lan, nola koordinatzen geran, eta ongizare komunitarioa nola ulertzen dugun, bai? Hori da azkenean erlauntzak eskaintzen diguna, lana, koordinazioa eta ikuspegi komunitarioa, bai? Hemen dauzkazu argazki batzuk, erlauntzakide desberdine denenak, bueno, esan du Sorkundek 120 piko gerala, baina, bueno, hemen daude 9 erlauntzetako argazki batzuk, talde motorrekoak, ikusten dezue batzutan talde txikitan biltzen gerala, beste batzutan talde handiagoetan, eta garrantzizkoa dela ere, auzoaren barruan leku desberdinetan biltzen gerala. Ez beti kulturetxean edo osasun zentroan farmazietan bildu izan gera, gizarte zerbitzuetan, ezagutzeko, bai, bakoitzaren etxean, frontoian ere hor behin elkartu ziren, ez dakit zer launtza den hori, egia? Egia. Bai. Eta zer ikasi dugu. Hori eskatu digute, zer ikasi dugu ontan. Nik praktikatik hitz egingoet eta oso labur, zen ja uste ordua pixkat juten ari dela, baina, bueno, azken finean esan dutena, niretzat ikasketa izan da praktikatik, ezagutzea ondo auzoa, bai, hor dauden errekurtsoak, konfiantzazko erlazioak egitea, bai, eta ikuspegi, auzoaren ikuspegi partekatu bat izatea, bai? Diagnostiko hori esaten zutena eta pixkat Sorkundek azaldu duna, ez da udaletxeak ekartzen digun diagnostikoa, baizik eta bakoitzak gure zerbitzutikan daukagun iritzia eta ikusten ditugun beharrak momentuan, bai? Eta hori garrantzizkoa da, gero
lanean, lantaldetan egoten geranean. Eta orduan, bueno, izango litzateke, errekurtsoak daudela, erabili behar ditugula, eta horretarako behar degula da komunikazioa, konfiantziazko erlazio bat izatea eta koordinatzea. Eta sorkunde bezalako pertsona bat. Bueno, bani, labur saiatuko naiz izaten, baina etxeko lana jarri dizkiat, eta hortan pentsatzen hasi nintzanean, pentsatu, hau sistematizatu behar dez, zenbat gauza ikasi ditugun, zenbat zailtasun ere, ez bakarrik ez gaude los mundos de Yupi, eta bueno, espazio eta ekintzekin lotutako ikasketak ditugu, gure espazioetatik ateratzen geanean nola aldatzen dan begirada, nola iristen ez gean hoietara ere. Espazio publikoak duen garrantzia ez bakarrik harremanak sustatzeko, baizik eta ditugun erronka sozial konplexu hoiei leku bat egiteko, biztaratzeko eta elkarrizketa publikoa sortzeko. Egungo jarduera ereduak zailtasunak sortzen dizkigulaia. Aia konferentziak, hitzaldiak, kursiloak, tailerrak eta sustatzen, eta ja ez dazkagu baliabideak, ez dazkagu espazioak, eta Donostin 55.000 baby boomer jubilatuko gea datozen urteetan. Orduan, eredua agortuta dago, nola pasa kontsumitze horretatik, aportatzea, kontribuziorako ideia horrekin, kirola, kultura eta artea harremanak sustatzeko aukera paregabea dela, tresna ezinbestekoa. Denbora eta ritmoekin lotutako ikasketa asko ere izan ditugu, auzoen eta erakundeen erritmoak eta denborak bat ez datozela jakin badakigu, baina ez da zerbitzuen eta erakunde desberdinen arteko erritmoak eta denborak. Sareak eraikitzeak denbora eskatzen duela eta baita mimoa ere, hau artesanoa da, eta horrek eskatzen du horregotea zaintzen eta zaintzen eta zaintzen. Talden egonkortasuna ezinbestekoa dela konfidantza sortzeko. Eta ez gaude garaionean horretarako, mugikortasuna handia dago taldeetan. Antolaketa eta burokraziarekin lotutakoak, agendetan lan egiteko modu hauei dedikatzen diegun denbora aitortu egin behar dela, ze bestela beti izango da lehenengo utziko degun gauza, beste gauzak ditugulako mandatu horretan, koordinatzeak, zaintzea, entzutea eta behin eta berriro hastea dela, batzutan. Harremanekin eta begiradarekin lotutako ikasketak, zerbitzu publikoaren bokazioa ekarriko nuke hemen, ez? Gu ditu zerbitzu publikoak eta zerbitzu pribatuak ere, ez? Eta publiko izateagatik ez du zertan bokazio publikoa izan behar, eta baditugu ere pribatuak diran eragileak, bokazio publikoa handia daukatenak, ez da? Nik uste horre begirada jarri behar degula. Egiten dugun horretan emaitzetatik haratago prozesuari eman behar diogula garrantzia, eta beti gaude kapa digitala sartu behar degula proiektu horietan, ni beste kapa bat sartuko nuke eta harremanetarako kapa da. Pentsatzen dugun hortan izan paseo bat, izan gizaliburutegia, nola sortu harremanak kontestu horietan, eta harreman horiek denboran iraun dezatela. Gure prozesuarekin lotutako ikasketak, kutsatzea aldaketarako motorra izan dela gure kasuan. Ingurukoak entzuten dituzunean, beste lan moduak ikuste dituzunean, beste begirada batzuk, nolabait zure eguneroko lanera eraman ditzazkezu eta txertatu. Batzutan ez da baliabide berri bat, diru laguntza bat, batzutan da gu bakoitzatik zer egin dezakegun. Hausnarketa kolektibotik ekintzara kolektibora pasatzeak intentzioa, plangintza, konpromesua eta sostengua eskatzen duela. Erabakiak hartzen diren lekuetan pazientzia eta konfidantza izatea eskatuko nuke, baina pazientzia, denbora behar dugu. Ebaluaziorako bide berriak eraiki behar ditugula, proiektu hauetarako. Nola mantendu entusiasmo hori emaitzak ez diranean bere alakoak, hortara entusiasmo hori ere mantendu egin behar da. Eta bukatuko dut batekin, eta nahi eta utzi eta azkenerako
Subiratsek aurreko jardunaldian daukagun giro hontan esperantzari dei bat egiten zion, ez? Ta, bueno, erlauntzan ospatzearen eta pozaren balioa aldarrikatzen dugu. Eta lanean ondo pasa dezakegula, disfrutatu dezakegula ere, aldarrikatzen dugu. Eta bukatzeko, gure lan egiteko modu hauetan, proiektu txiki bat 2 minutuko bideoa da, ez dizuegu denbora gehiago kenduko, baina gure kasuan ez da dana sortzen erlauntzan. Erlauntzan sortu daitezke gauzak, baina kasu hontan Donostia Lagunkoiak auzo batean garatutako proiektu desberdinen hildora, erlauntza bidebietara etorri izan da, proiektu berri bat abian jartzeko interesak edo, hori bilizan kuskuseatzen, eta eragile asko atea ginean proiektu hontan lan egitea. Institutoa, auzoko institutoa, jubilatuen elkartea, kirolak, kontadores gazte zentroa, osasuna sustatzeko atala, Donostia Lagunkoia, eta, bidebieta ez dakit ezagutzen dezuen, baina ekialde barrutian, indikadore okerrenak dazkan auzoetariko bat da, eta institutoan 80% desente gora mutilak eta neskak migranteak dira, etorri berriak diranak gainera, arraigoa ez dakatena auzoarekin, eta nahiko auzo estigmatizatua da, beste auzoetan bizi garen ontzat, heroinarekin eta oso lotuta egontzana historikoki, baina han bizi diran pertsonek arro sentitzen dira han bizitzeaz, ez? Eta, honekin pixkat fokoa jarri genuen auzoa bizi, edo auzoan bizi horretan, ez? Da, auzo bat non etxe bizitza merkeagoa da eta jendea doa, baina ez du bizitza egiten auzoan, baina ditugu ikasleak, han bizi ez diranak, baina auzoa bizi dutenak. Eta hau da erlauntza bidebietako proiektua. Bizi-bitxi deitzen. Bizi-bitxi auzoko ekimen komunitario bat da, Donostiako bidebietan sortu dena galdera simple batekin. ¿Qué es lo que hace valiosa la vida en nuestro barrio? Auzokideak, ikasleak, elkarteak eta bertako erakundeak elkarrekin abiatu gara galdera horri erantzuna bilatzera. Horrela, harremanak ehuntzen joan ginen, elkar ezagutzen. Zerk batzen gaituen eta komunitate bezala zer izatera iritsi gaitezkeen jakiten. Bidebieta, bitxiz beteta dagoelako. Haien bila joatea besterik ez dago. Bakarrik esatea mapa ikasleek osatu zutela, arte plastikoko asignaturan, bidea oiala da, Arantxa jubilatu bat etortzen zana jostuna zan, eta beraiek egin zituzten simbolo guztiak eraiki zituzten, da gero argazkiak, eta gero bai bete genitun utxuneak danon artean, identifikatu genitun, baina beraien lan oso ona da, logoa ere irakasleak sortutakoa da, bi bedazka, bizi-bitxi, bidebieta, begia kuriosidadearekin, altxorra, eta hortan eman genuen iazko ikasturtea bidebietan, ohiko bileretatik aparte, eta orain bai. Mila esker. Ikusi dezue, elkarrizketa guztietan edo azkenengo galdera bat gehitu degula. Azkenean ibilbide hauetan ez bakoitza zerekin gelditzen den edo zer dan askotan ez ukiezinak diren eta igual emaitza ikuste ez diren horietatik bakoitza zerekin gelditu zeraten igualtzen hori galdera, orduan. Erantzun, bai. Kutsatze ideia horrekin lotura handia daukaz. Erlauntzan gauza asko ez dira ikusten, somatzen ditugu, sentitzen ditugu, eta kutsatze horretatik datoz, eta hori ere bada gure erronka. Gero nola azaldu guzti hau, nola eraman guzti hau, baina horrek ez daka bakarrik begirada aldatzea, horrek ez daka bakarrik lan egiteko moduak aldatzea auzoarekiko, baita lankideekiko ere, ez? Nik ulertzen dudanean lankidearen logikak, lankidearen oztopoak, lankidearen ritmoak, nolabait bere lana ulertzen dut, nire lanaren osagarria izan daitekela ere ulertzen dut eta legitimatzen dut. Eta
hortik aurrera hasi gaitezke eraikitzen elkarrekin. Bestela beti, besteak egin du, nik egin dut, besteak ez du lertzen, nik nahi dut, hortan sartzen ja, ez? Baina ulertzen dudanean, hor ezin gala sartu berarentzat muga bat dalako, beste bide bat eraiki beharko dugu, ez? Topatzeko, eta gero erlategian, konstientzia hartu genuen, eta ez genuen espero, eta da identidadearen beharra edo sentimendua, ez? Taldeka, auzoka egin genuen lan, eta plenarioan, batean, gu erlauntza grosgea, gu erlauntza geha, esaten zen, nolabait, taldeko identidade hori, taldeko nortasun hori lortu genula, ez? Eta gero, sare handiago baten parte gehala ere, eta niretzat horrek ere badu garrantzia, ez, auzoaren logika horietan. Bai, nik lehen esan du Iñakik niretzat harremanak, hor dago pixkat klabea. Eta gero egia da, nik adibidez, ni Grosen jaioa naiz, Grosen bizi naiz eta Grosen lan egiten dut. Baina erlauntzakide naizenetik dauzkat auzoaren beste ikuspegi bat. Osea, ni orain noa auzotikan eta ikusten dut, rekurtso bat, arazo bat, noa, bai, beste beta horreko batzuekin bezala, eta orduan noa kaptando, ja, bai. Eta hori, erlauntzakide naizenetik, zen farmazia barruan, bai ikuste dituzula, arazoak hemen, baina gero, ateratzen zea auzora, eta beste konpartitzen dezunarekin, beste profesional batzuekin, konturatzen zea, beste gauza batzuetaz gero ikusten dituzunak.